Garbine hobe ala isilik egotea? Baskotan bai. Egia ondo ez dakizunean, edo erdizka dakizunean, komeni da pixka batean isiltzea. Edo behintzat, egia kontagarri egin arte isiltzea. Ze egia ez da baina eraba jakiten. Jakiten duzu egiaren puska bat. Zuk harakatuz lortu dezakezuna, lortzen duzu. Orduan, lortu dezun hori logika baten barrukoa baldin bada kontatu daiteke. Beti ere pentsatuz beste batek beste zerbait kontatu dezakela atzetik. Eta pentsatuz beti ere egiak ez diela baina absolutuak. Baina egiak lardaska badienean, erdizka bestik ez dakizunean, edo jakin dezuna ezkutuan dagoena, baina askoz txikigoa danean, alegia ezkutuan dagoena oso sakona denean, batzutan ere komeni da isiltzea. Eta momentua proposa aurkitzea hainbat egi ez dialako batere erosuak. Eta naiz eta egiak beti merezidun ateratzea, momentu egokia behar da. Bukaeran diozu, ez gara egia bat, eragiten dugun sentimendua gara. Bai. Bueno, guk uste dugu askotan personak definitu ditezkela gertaeren kumulo bat edo balitz bezala, eta horrek definitze gaitula, eta ez gea kontuatzen askotan horrek puska bat besterik ez duela definitzen. Eta askotan irradiatzen dugunak balio du, ez egin dugunak, ez ibili deun bideak, baizik momentu jakin batean irradiatzen dugunak, horrek balio du, horrek agertze gaitu munduan, eta hori da gure egia askotan, ez? Eta besteengan eragin dugun sentimendua, Bai, hori da.